Goazen, hirugarren bideoarekin, ikasegoera automatizatu horretan, eta irekiko dut nire ikasegoera. Baina fijatzen baldin bazarete nire ikasegoera desagertu da. Lehen bazeukan izen bat ikasegoera eta adibidea, eta orain bapatean aurkitzen dut DBH bat neguko jaiak agate deuna. Sistema berak aldatzen dio artxibo honi izena. Zer hartzen du? Alde batetik, ze mailarako pentsatuta dagoen, eta bigarren zati bezala hartzen du ikasegoeraren izena. Baina, klikatzen baldin badugu, hemen aurkitzen dugu aurreko dokumentua. Sarrera argibideak, datu orokorrak, metodologia, eta bukatzeko aukeratu ditugun kompetentzia espezifikoak, oinarrizko jakintzak eta bat. Vale. Bueltatzen baldin bagara gure dokumentu sarrera, orain zer etorri beharko zen? Pues etorri beharko zen pixka bat sekuentziazioa, ez? Hau da, nola antolatu beharko genuke hau guztia. Vale, orduan. Hori orain egingo dugu dokumentu honetan. Eta horretarako magia gehiago egin beharko dugu. Berriro, etortzen gara honetara, tresnetara, eta ikasgaia horria prestatu. Hori ja egina daukagu. Horregatik sortu zen musika. Orain, jarduera planaren horria prestatu edo jardueraren sekuentziazioa horria prestatu. Orduan, lehen esan dugu genituela 10 jarduera edo saio. Orduan, sistemak orain sortuko ditu beste dokumentu bat jarduera guzti horiek kontuan hartzen. Orduan, etortzen gara tresnetara eta klikatzen dugu bigarren puntuari. Eta beti bezala, ez itxi, ez errez, bukatu arte. Lehen, gogoratu, jarrita genuen 10 saio, ez? Vale. Izan daitezke 10 saio, 10 jarduera, edo izan daitezke 10 saio, eta demagun 20 jarduera, zein saio bakoitzen jarduera bat, baino gehiago landu dezakegu. Bueno, ni ez naiz gehiegi komplikatuko, etortzen baldin banaiz, dokumento sarrera ikusten dugu saio bakoitzerako genuela jarduera bat baino gehiago. Bueno, pues egingo dut pixka bat hemen aurreikusita dagoena. 1, 2, 3 jarduera, 4, 5 jarduera, 6, 7 jarduera, 8, 9 jarduera, 10, 11 jarduerak, 12 jarduera, 13, 14, 15 eta 16 jarduera ditut. Ez daukat gehiago. Orduan 16 jarduera. Vale, pues etortzen ez honetara eta jarri dezaket. Edo 10 saio, aurreikusita genuela edo 10 jarduera, edo benetan lantzen ditudanak. Eta lehen komentatu da bezala jarri behar dituzunak baino gehiago. Zeren ez bada dira guztiak betetzen, ez da ezarrez gertatzen. Gero faltan botatzen baldin badugu baten bat, prozesu komplexuagoa da, ez da bakarrik lerro bat gehitzea. Bueno, pues orduan nik hemen ipintzen ditut 16 jarduera. Eta itxaron beharko dugu, hau guztia bukatu arte. Orain, beti bezala, betiko guarra, bukatu arte, ezingo dugu ezer ezitzi. Vale, forma hartzen ari da, eta orain bai, jardueraren plana prest dago, ematen diot onartzeari, eta jazta, bukatu da. Vale, mesua desagertuko da, eta zer daukagu hemen? Bueno, alde batetik ditugu. Hemen jarduerak ipintzeko, hemen daukagu faseak izan daitezke hasierako fasea, garapen fase edo mailarako fase, orduan hemen jarduera guztiak zerrendatu beharko ditut, eta hemen agertzen dira ebaluazio irizpideak. Haue dira musikako 5 kompetentzia espezifikoak, eta hemen ebaluazio irizpideak landuko ditudan. Guztiak 5 puntu bat izan ezik. Eta azpikaldean izango ditugu jarduerak, faseak, hemen goian idaztearekin ja automatikoki hemen ere azalduko dira, eta esan beharko dugu jarduera bakoitzean ze oinarrizko jakintzak landuko ditudan. Bale? Orduan, etortzen naiz honetara, eta hasiko naiz hau guztia betetzen. Orduan, zer bete behar dut? Pues hemen genuen bezala, momentuz hau. Lehendabiziko jarduera.
Pues hau azkenean esan dezakegu da, aurkezpen bat, sarrera, ahotsa eta kantua gaiarekin hasiko gara. Pues hori bakarrik, orduan hori da izango da, hemen idatziko dut. Orduan, etortzen naiz dokumentu honetara, eta esaten dut, hemen lehendabiziko jarduera, idazten dut, bueno, emango diot hobeto kontrol etxatzeko testu bezala, eta agertzen da laranja kolorearekin. Vale, ze fasekoa da? Orain azalduko dizuet kolorearena. Ze fasekoa da? Hau da, hasierako fasekoa. Vale. Hemen ikusten duzu hauek guztiak agertzen direla gorriz. Eta horrela egongo dira erabili arte. Jarduera guztiak izan behar direla ebaluagarriak? Ez, adibidez, kasu honetan, jarduera hau, hemen jarri dudan jarduera hau, ez da ebaluagarria, ez dauka, ez ebaluatzeko tresnak, ez dauka ebaluatzeko errementarik. Beraz, hor, bertan, utziko dut. Ez dute zer gehiago egingo. Ebaluagarria izango baliz bezala, hemen, adibidez, pues, jarduera hau, orduan bai, hemen, ikusiko duzen bezala jarri beharko nuke, pues, jarduera hori, ze fasekoa den, eta ze ebaluazio irizpideak landuko ditudan edo kalifikatuko ditudan jarduera horrekin. Orduan, ikusten duzu, hemen ikusten duzuenean, laranja kolorea desagertu da, zergatik, zeren laranja kolorea da abisu bat. Kontuz, jarduera hori ez da ebaluatzen ari izan daiteke. Eta gorri kolorea esaten digu, kompetentzia espezifika hau momentuz ez duzu inon kalifikatzen. Nunbaiten kalifikatzen dugunean, ikusten duzu, bueltatzen da bere kolore arruntera. Bueno, pues emaidazue minutu batzuk, hau guztia betetzeko poliki. Vale, hemen dago ja jardueren plana edo izango zena jardueren sekuentzia, vale? Jardueren sekuentzia, hasierako fasea, garapen fasea eta amaiarako fasea. Nola gelditzen da hemen? Pues hemen deskribatu ditut nire jarduera guztiak, ze fasean agertzen dira, eta lotu ditut kompetentzia edo ebaluazio irizpide batzuekin. Konturatzen zarete, hemen agertzen dira hauek laranjas, lehen esan dizuedan bezala horiek dira, momentu honetan jarduera hauek ez direlako ebaluagarriak, hemen bai, adibidez honek ja baditu bi ebaluazio irizpidea kontuan hartzen ditudanak, eta horregatik ja automatikoki hemen galtzen du bere laranja kolorea eta jartzen da kolore normalarekin. Fija zaitezte baita hemen ditu dela kompetentzia ebaluazio irizpide guztiak kolore normalarekin, lehen gorri kolorearekin agertzen dira. Horrek esan nahi du, nunbaiten ebaluazio irizpide bakoitzak izango duela jarduera bat ebaluagarria izango dena. Hora hemen daukagu hasierako faseak, garapen faseko jarduera batzuk eta bukatzeko amaierako faseko jarduerak. Vale, fijatzen baldin bazarete pixka bat, hemen agertzen dira jarduera batzuk egia denak errepikatzen direna. Baina nire kasuan egun ezberdinetan egiten direnez, orduan erabaki dut banatzea. Baina, bueno, zue jarri dezakezue jarduera bakar bat, 2, 3 egunetan lantzen dena, edo 3 saioetan lantzen dena. Hemen jarri altzen duten jarduera bakar bat, 3 saioetan banatzen dena. Vale. Eta bukatzeko hemen idatzi ditugun jarduera eta fase guztiak automatikoki kopiatzen dira baita ere hemen behan. Eta hemen zer egin behar da? Hemen lotu beharko dugu jarduera bakoitza oinarrizko jakintza batekin. Bueno, azkenean hau, ikuspuntutik dago pixka bat soberan zen azkenean da Tetris bat, eta zehaztea horren beste, pues egia da, pues faena txiki bat da. Baina gauza bat esan behar dizuet. Hau da, etorkizuna. Eka hezkuntza departamentuko nota eta faltetarako aplikazioa jartzen denean, hau guztia eskatuko digute. Dokumentua Roberto Pastorrek sortu du, eta Roberto Pastorrek hartu du oinarri bezala, pues hori, etorkizunean izango duguna. Bueno, azkenean ez da inkomplexu, azkenean da, pues hori, jarduera bakoitzak zen oinarrizko jakintzak landuko dituen. Bueno, hemen ditugu kodeak. Momenturen batean, ahazten baldin badugu zein den kode horren esan nahia, etortzen gara arloko pestainara,
eta hemen behan ditugu, hori, bakoitzak esan nahi duena, abi, musikaren funtsezko elementuak, erritmo, melodia, harmonia, eta bar, orduan konsultatu dezakezue hemendik. Hurrengo zatia ere bukatuta dago. Jarduera sekuentzia bukatuta dago. Zerbait gehiago falta zaigu? Bai. Orain, jarduera bakoitzeko sortuko du tresna honek orri bat, eta orri horretan ja zehaztu dezakegu ze baliabideak erabiliko ditzazkegun, ze errubrikak erabiliko ditugu kalifikatzeko, eta beste gauza batzuk. Horiek azken bideorako gelditzen dira.